Ni trastorno nibil nintzen, 2005 urtien hasi ginen da 2010 urte arte ero. Ni trastorno nibil nintzen da 2005-tik ibili ginen 2012 artero, da amaitu ginen da beste zer sortzi erabaki ginen. Bueno, ni bestio moduen baterizi egoten hasi nintzen, gero enginen lagun arteko talde bat, gero bertxino talderen baten behar joitzen dut, eta oina apur bat zerizua, nebadekin gabiz gustora. Nik 10 urtez edo jodote Cruz taldien gitarri eta oin azkenien sin más, honekin elkartu nintzen da azkenien hasi joten ebadan. Ni zaparrotan da, frakaso da Little John, and the Howling Diabrus, da gero, Radio Birmanen bertsio pein gindu zen, da apur bat edanien enredo. Zelan trastornak hau izan da, aspertutu ginen, beste talde bat sortzeko asmuaz, da ez dakit zer, da hasi ginen saietan, lider gitarren ni baju eta pelio bateria hasiera baten. Da gero pentsau ginen zeo zer izo behitie, da sartu ziren Jon da Jon, da hori, da nebada sortu zen orduen, da zeinen konzertu gemoten, kanta sortzen, da oso gustora. Alegin egiten duz, gu gure duenke euskaraz gehiago egitea. Fonetikamente gehiago guztan txaku, inglesa rock and roll antzako. Lehen esan duen moduen, trikitiz euskeraz, ranchera gerderaz, da rock and rolla inglesez. Take a body, make it automatic.